Basori ustea, etzen nere naia, baina aldartea dut, orain txitalaia, dantzatzeko ez baitut nik zuen doaia. Bertxotan behar nuke hau aztertzen saia, honelako zerbait da konponbide maia. Honek dale, hau da antolatzea, ez da bat debalde. Mil esker ardoagatik jarriz parez pare, baina mikrofonoa alde, hemendik nahiago dut mikrofono gabe. Geldi, honek azalpen bat merezi du. Egia da gehiegi kostatzen ari zaidala ardo hori edatea. Baina baditut 3 arrazoi. Lehenengoa, bezperan Gasteizen izan ginela eta joan zirela ardo batzuk. Bigarrena, Spacemukakiko alu hoiek goraino bete zutela edontzia. Eta 3. eta ez da itzakia bat, baina etzen inoiz probatu dudan ardorik onena. Kostata baina edan dut alakoren baten, ta txarra zegoenik enoa esaten. Nahiago hasi banintz zeo zertxu jaten, baina behin nagoela puntu altu baten, hemendik zenolako txikiak zaren.